Egunon guztioi, egunon Goiuri eta egunon Mai. Egunon Inigo, gaur temperatura apur bat igoko da, hegoaldeko haizak gurekin jarraituko du beste egun batez eta temperatura 16 gradu inguruan ibiliko da Kantauri isurialdean. Egunon ekipo, egunaren lehen partean zerua ia erabat estalita egongo da, batez ere barnealdeko eskualdetan, arratsaldean aldiz ostarteak zabalduko dira. Eizo, ikiri barruzean muranik ere entzun dut, zertara datorrau. Nigo mesedez, Gaur meteorologoen mundu eguna da. Begira lagun artean goaz, korrika eguzkira, izpiak besarkatzera. Garela esaten digute, etxetik kanpo gaudenean, ezaguzue ezagutzen, eguraldia Euskal Herrian, euriarekin dantzatzen dugu, amaria bete. Eguraldiaren, gizonaren eta emakumaren eguna ospatzen da gaur. John Jeffries fisikari estatu batuarraren jaiotza gogoratzeko. 1754an jaio zen eta historiako lehen meteorologoa izan zela esaten da. Beraz gaur denok zerura begira. Beti harritzen nauzu egia esan, aitortu behar dut mirezen zaituzte dela, Zuen zale klub bat sortzea pentsatzen ari naiz, Goiuri and Mai fan club. Ez dago gaur baino egun oberik zale klub hori inauguratzeko historiako lehen fan kluba 1902an sortu zelako gaurko egunez. Eta Britaniar aktore eta antzerki zuzendari batit dedikatuta zegoen, Lewis Waller. Britaniarra, nik ezagutzen dut Lewis Waller eta Bilbotarra da, Bueno, bai, arrazoia duzu. Inigo, Lewis Wallerren aitak Bizkaian ingenieri moduan lan egiten zuenez, Louis Wilbon jaio zen 1860an. Eta hain aktore mirestua bihurtu zen, ezen historian lehen zale kluba berari eskainia izan baitzuen. Waller, I'm your fan! But I'm your fan. With or without the band. A ber, Maitiak, zuei eskenitako zale klubaren kontua ironikoa zen. Baditut zale klub bat eskeniko nieken beste pertsona eta artista asko. Adibidez? Badibidez, H.R. Giger, suitzarra. Hans Rudolf Riedi Giger, edo H.R. Giger, 1940an jaio zen. Margolari, eskultore eta etxe diseinatzaile surrealista izan zen. Gigerrek aerografo erabili zuen hainbat irudi surrealistak eta amesgaiztoko paisaiak sortzeko. Alien filma ospetsuko lanarengatik efektu berezien Oscar saria irabazi zuen. Nik ere artista asko miresten ditut, baina gaur egun zale klub bat sortu beharko banu, badakit nori eskaineko nioken. Bai, nori? Zalantzari gabe Violeta Parrari. Violeta del Carmen Parra Sandoval, Violeta Parra 1967an hiltzen. Violeta txiletar folk egile abeslari, margolari, eskultore, bordatzaile eta zeramikagile izan zen. Gaztelerazko protesta kantarien aitzindaria izan zen. Bere abestietan eduki sozial eta politikoa agerikoa da. Txiloko folklorea bereskuratzeko ahaleginen ekarpen nabarmena egin zuen eta gero etorriko ziren artista askoren inspirazio iturri bilakatu zen. Askorentzat paradoxikoa da, gracias a la vida lanaren autoreak existentziari himnoa idatzi eta urtebetera bere buruaz beste egitea. Bere kritikari batzuek berriz, depresio aldartearen eta agurkantaren isla hautematen dute izkietan, musikalizazio estiloan erabilitako tonuetan eta baita gaien monotonian ere. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco.
Aizu eta zale klub hauek beti pertsona bati eskaini behar zaizki, ezin aldira beste gauza batzuei eskaini. Noski bai ez, bate egongo da, izu. Eskerrak, zeren pentsatzen ari naiz zugo juri, kroketa zalen klubean sartu zaitezkela edo zuinigo harmoneta zalen klubeko kide izan zaitezkela, ez? Nik badakit, zuk ze fan klub sortuko zenuken. Zein? Charles Chaplinen eszena bati, hola, zehatza, eskainitakoa. Bai, eta badakitzen eszenari gainera, makina baten torlojoak frenetikoki estutzen ari dena. Eta ezin diona jarraitu makina bera baino azkarrago doalako. Garai modernoak, bai, mairi betidanik falta izan zaio torlojo bat. Torlojoaren kontua egia da, aitortu behar dut, zer egin dezaket. 1986ko gaurko egunean estrenatu zen Modern Times edo Garai Modernoak filma, eta bai, eszena horren zalia naiz. Garai modernoak filmak humorez eta sarkasmoz 20. mendearen lehen erdialdeko eta depresio handiaren garaiko gizarte industriaren irudi gordin eta erreala erakusten du. Produkzio sistemen hobekuntza, gizakiaren menpekotasuna dela medio, gizakiaren kalterako. Badakizu ez zein eszena litzakeen benetan zuretzat egokia zalea izateko Inigo? Protagonista guztion arreta erakartzen duen hoietako bat, seguro. Hoxe ba, Espartakos filmean Kirk Douglas agertzen denean, ni Espartako naiz esan ez. Bete-betengo juri, Inigorentzat egokiena, ni Espartako naiz, ez Espartako naiz, ez, ni naiz Espartako. Aizue, ni naiz Espartako. Egia esan entzuleok ez dakizu ezein gogorra den Gidoioni lotura on dio Mike bat egiten saiatzeko ni jasan behar dudana. En fin, 2008an hiltzen 103 urterekin, bai. Antzerki antzezle gisa hasi zen Kirk, baina 1946an zinemarako bere lehen lana egin zuen eta Hollywood klasikoko aktore ezagunenetakoa bilakatu zen. Inigo, onartu baduzu Espartakoren eszena hori primeran egokitzen zaizula. Eszena horretan bera da lehenengo hitz egiten duena beste guztiak isilik daudenean. Isilik daudenek ez dute zale klubik lortzen. Itxasontzia bada, igual bai. Itxasontzi isila. 1980an hiltzen ordizian Fernando Goenaga Iribarren, naiz eta askok ez jakin, Fernando izan zen isilik abesti herrikoiaren egia. Abesti horrek zalen klub bat merezi du dudarik gabe, Arrazoi duzu, zergatik, negarri. Isilik dago kaia barrenian, ontzi txuri polit bat uraren gainean. Isilik dago kaia barrenian, ontzi txuri polit bat uraren gainean. Goizek ordu biletan esnatutzen gera, arrantzaliak... Badakizuen hortzuk ez diren isilduko, gure gaurko gonbidatuak. Lehenengo zale kluba Bilbon jaiotako norbaitentzat izan bazen, alfombra gorri bat beharko dugu, farolin eta zarambolaz ongi etorri emateko. Bai, Imanol Ituino Magoak eta Mertxe Gil aktore txotxongilo lariak, pertsonaia ikoniko hauek antzesteko aukeratuak izateak zer sentitzen duen kontatuko digute. Nahi Alkortak Santa Agedaren historia kontatuko digu, eta, bueno, mentxe hausnarketa interesgarria bazaratuko dugu. Gaur goizean idatzi dugu esanez borrokalari jeiki dela. Osondo. Nik erantzun diot jeiki. Anarro egune dokumentala ere ezagutuko dugu. Bihar estrenatuko dute Bakion, antzinako inauteriaren berreskurapen prozesua auspotzeko. Bere sortzailea eta burutzaile diren Bakideekin egongo gara eta orainik konfirmazio zai gaude ea noiz iristen zaizkigun, baina tira Iruña 2.0 antzezlana ezagutuko dugu larun batean estrenatuko dutelako Iruñako azken 25 urtei errepasoa egiten dien obra. Eta gainera gure kide den Imanol González Gurrutxagaren urtebetetze eguna da gaur, ez eztu. Horrek bai merezi duela flanku bat, fan kluba, zorionak Imanol, bueno, hasiko gara edo zide montre. Ez dakitu hasiko garen. Flan Club,
Imanolentzat, gu ez gara isilik geratuko galu, lagunok. Egin zaitezte saioaren kide eta jarraitzaile. Egunon zalen bazkiden jarraitzaileok edo fanklub zaleok. Otsaiak 5 ditu gaur eta osteguna da ongitorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egunon. Egunon fankluba. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi, egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1122 dut. Horrela esan da ez dirudia inpolita, baina bat bibi askoz politagoa da. Goizak 10 eta 18 minutu ditu, otsaiak 5 eta gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongietorri guztioi, bigarren kafean zarete bai naiz irratian. Berdeta more, beltze do gorri, hauetako zein duzu maite. Orain ziur ez bazaude, hartu denbora, sinadura behar bai dut joan baino lehen. Lotan naizenean Madarikatu zure adarrak Physis versus Nomos atzo izan genuen gurekin Beñate Antxustegi txusta eta haren entrevista akustikoaren aje honetan, bere doinoekin jarraituko dugu. Hemen dagoneko mehatxatu dute, bertso bat bidaltzearekin Imanolen urteak zoriontzeko. Bueno, gorka mesedez nahi dugu bertso hori, nahi dugu. Egunon, pale, gaur oso urduri nago, itxaroten nabil, sofa eta koltsoia desesperatuta. Baina gaur iritsikote da, hori alda plana, hori esan aldizute. Eman eskuminak ituin hori oso jatorra, bale, bakero emango dizkiogu, zure partez. Gauza bat esango dizuet, inauteriko eguraldiaren prebizioa Iker Ibarluziarekin gaur kulturzasten eguerdiko 12etan. Bueno, hemen egunero entzuten dugu Iker Ibarluzea muro, egia da inauteritako galdera zehatz hori, ez dakit oraindik inorko osatu dion eta kulturzastek egin dio. Edita Brokosek egunon, gracias a la vida, eta hortxe bihotzak. Bueno, atzo inauteritako lista bat entzun nun, ze ona, zorionak Imanol, dantzan 59 jarriko digute. Bueno, ez dago eski. Mai, gero hitz egingo deu, adosteko zerbait. Kodifikatuta horre, ze misteriotsu zabiltzaten aizu. errotzen dira, zergatik hainbeste ero erantzun bila, batzuk pozten badira, nik ez dakit batekin. Hostoeko loto dituzte atarrak, ez usteagatik zuaitzea,
tira, madarikatu zure adarraka bentzun dugula, gure maite duten tarteari ere atea zabaltzeko preste bagara. Mai Gorostiaga pozu, zure maite duta prestatu alduzu? Ba, begira gaur, bero, ez dakite, labetitek atea berria, edo laizter aterako dela labetik. Gaur arratsalden, atxaldeko 7 Xabin Fernandezen azken antzeslana, estrenatzen dela lautan hiru jaialdi barruan, gaur hasten dela lautan hiru jaialdian, noski. Zaku berekoak izenburua du, eta bueno, tokatu zaizu zintzia, eta Xabinekin elkarlanean ibiltzea. Sorpresa zarrapatu nuen, etorri zan egunen batean esaten, aurkeztuet proiektu hau, segurazki ez dute aukeratuko, baina jakin zazula, que ateratzen bada zuzantuko duzula, eta bueno, txotxongiokin movida bat, eta izugarri maite dut Xabin, ez dakit, badauka bere barneko mundua, bere sorkuntza, ez dakit, iturri edo, barrun daukana eskertzen da, artista guztik oso ezberdina da, oso originala, oso, ez dakit, bueno, kanpora sartzen antzeslanan ikusten zela, eta uste du zaku berekoak antzeslana, bueno, sorpresibo izango dela guztiontzako seguro nagola. Beraz, maite zaitu, Xabin, maite du zaku berekoak, maite du lautan hiru, gora antzerkia. Naiz hau esateko gai, kanpoan deno gure zai, mila bidere esan nizun, hemen ez da ezer orain. Eta ala ere, saiatzen haiz. Etorkizuna gure zai, da gure txai. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Maite dut ezadaukat. Harritzeko hori ere. Harritzeko hori ere, baina uste dut ados egongo zarela nerekin egin ego. Bai, hori ere, desentetan gertatzen zaigu. Ados. Ez beti, baina batzutan bai. Bueno, noa. Azken orduetan, jakin dugu emakume batek salatu duela, Irungo alarde tradizionaleko, ez tradizionala esango, Irungo alarde baztertzaieko goikargu baten jokabide desegokiak salatu dituela, zehazki ukituak gisa, deskribatu dute hau hainbat mediok. Oraingoz judizializatu gabe dago kasua eta emakumeak azaldu du presio asko jasotzen ari dela salaketa jarrez ezan. Testigantza horren ondorioz, astelenean egindako bilera batean, alardaren batzordeak agintari hori zigortzea erabaki zuen, eta antza denez horrek hainbat ondorio dakartza batetik kargugabetzea, eta litekeena da datozen 2 urtetan desfilatzea galaraztea. Hala ere, alarde diskriminatzaile honetako pertsona talde zabal batek ez du erabakia onartu. Eta horietako 200 inguru, asteleneko bileraren aurrean bildu ziren erabakiaren aurka daudela adirazteko, alarde baztertzailearen aldeko 200 pertsona, kargudun hau kargugabetzeko erabakiaren aurka daude, eta joan dira Irungo eraikin publiko bateko atarira, esatera ez daudela ados. Albiste honek sortu didan amurruak poztuta, alarde de Irun, betiko alardea, edo no eres de Irun si izeneko Facebook taldeak aztertzea erabaki dut. Zagutzen dituz horrelako taldeak, ez da ziur naiz, zuen herrietan ere badaudela horrelakoak, nire herrian ere badaude. Agian talde horiek ariketa demokratiko gisa jaio ziren, baina gaur egun leku infektatu gorrotozko abi eta herria egin beharrean herritar askoren aurkako diskurtso matxista eta arrazistak erreproduzitzen dituzten taldeak dira. Ta zer topatu dut nik leku arrotz horietan? Espero nuena. Hainbat eta hainbat iruzkin esanez, salaketa jarri dezala ertzainetxean, edo zergatik ez du salatu epaitegian. Eta orduan pentsatu dut, joño, itxu kopuruak gora egin du Euskal Herrian. Ze parean dauzkazu, 200 pertsona kargugabetzearen aurka manifestatzen, hau da, emakumearen aurka egiten, 200 pertsona bildu dira zure hirian, zure hiriko espazio publiko batean, bat ere lotxik gabe, 200 pertsona elkartu dira hor emakumearen aurka egiteko, eta zuk zalantza egiten duzu emakume horrek zergatik ez duen salatzen. 200 soldadu ditu eta aurrean, beraren aurka. Eta galetzen duzu zergatik ez duen salatu. Eta iruditu zait, ez dakit, errepidea amaitzen da, eta zure autoan zaude,
Eta errepidea amaitu egiten da. Eta errepidearen amaieran itsasoa dago. Eta zuk esaten diozu gidariari. Oi? Zergatik ez duzu jarraitzen aurrera? Berdin. Ulergaitza iruditzen zait, eta gainera, benetan iruditzen zait iraingarria horrelako gertakari baten aurrean, dauzkazunean hainbeste pertsona zuk egin duzun salaketa hori zalantzan jartzen eta ondorioekin haserre, eskatzea gainera zuri pertsona horiek salaketa bat jartzeko ertzainetxean, zer da hau? Eta uste dut jarrera horrek gainera erakusten duela bagenekien zerbait, baina oso agerian geratu dela, eta da, alarde baztertzailearen argudio historiko, tradizional, gezurrezko horren atzean gainera, badagoela beste gezur bat. Kezkatzen duena alarde tradizionala, ez dela tradizioa eta historiaren interpretazio okerretan ker bat, dela machismo estrukturala, eta ez beste ezer. Ez dagoela aitzaki zerren horretan helduleku erdiegiazko bakar bat. Bai, eta ja honi jartzeko horrela postrea eskaintzeko zuei, topatu dut Irungo alarde baztertzailearen aldeko pertsona batek jartzen zuela iruzkinetan, emakume honen aurkako iruzkin bat esanez, erabakiak judiziala izan behar duela, eta ez alardearenak, ze alardeak ezin du eskubideen gainetik eta legeen gainetik egon. Eta pentsatu dut, bueno. Alardeak ezin badu legearen gainetik egon, badaukagu berdintasun lege bat, badauzkagu oinarrizko giza eskubideak, eta horiek zuk defendatzen duzun alarde matxista honen kontra doaz. Orduan, nik esan dut, ez dakit Euskal Herrian itxuen kopuruak gora egin duela, baina badakizu esaten den bezala ez dagoela ikusi nahi ez duena, baina itxu handiagori. Bai, jaso segon beharko dugu honetan ere. Bida, honekin lotutak kezkatzen hau gauza batek eta aserretzen hau, hartuko dugu akaso bihar datorren astean Epstein auziaren inguruan ere aritzeko, ze hemen ere, aserrerako, sunbinerako eta gauza isu emateko aitzaki asko. Ni gauza txiki bateran ator, atzo publikatu nituela Epstein auziaren lotxaren inguruko hainbat story Instagram sarean, eta Instagramek nire algoritmoa baneatu egin duela. Ez dakit besteok ere konturatu zareten honekin, baina bapatean ikusezin bihurtu dira nire historiak, eta nik badakit nire story politiko salatzaile batek ziurrenik baduela etxean tontuaren egiten daukadana, baina ikusle gutxiago, baina badakit ze ikusle bataz besteko duten ere historiek, eta bapatean, pentsatu, Instagram erorita ote dago, 24 ordu eta gero, ia inork ez badu ikusi, lotxagarria den Epstein auziaren eta horren inguruan doden gizon, zuri botere dunen, implikazioien inguruko historia hau. Eta horrek aserretzen hau, baino gehiago aserretzen hau beste gai batek, eta azken egunetan uste dut honen inguruan ere, entzulea jakingo zuela, baina da, Eusko Alderdi Jeltzaleak, PNV-ek, Espainiako gobernuarekin egin duela alako pakto bat, salbuespen egoera bat, salbuespen espazio bat sortzeko egoera zaurgarrian dauden pertsonen etxegabetzeak gelditzen dituen lege horretan espaziotxo bat topatzeko etxegabetze horik bai egin alizatea. Eta da, bi etxe bizitza soilik dituzten bata bizitzeko eta bestera alokairurako, uste dut, aztu zaiera hori ere rentismoa dela, eta hori ere badagoela kapitalaren interesa giza eskubideen gainetik, eta bermen uste dut Goiurizuk aipatu duzunez, legearen betetze horrekin giza eskubideak ere baditugula, eta badaukagula parametro moral bat batzutan ahaztu egiten zaigula, eta dela etxe bizitza bizitzeko eskubidearen gainean dagoen eraikuntza fisiko bat dela, eta ez beste ezer eta etxe bizitzarekin elitzatekela espekulatu alko. Baina uste dut haratago joan behar dugula, ze hemen neurri batean azten ari zaigu Eusko Alderdi Jeltzaleak, PNV-ek eta Espainiako gobernuak, PSOE-ek, adostu dutena violentzia dela. Gizakien aurkako violentzia. Eta oso violentzia gordina. Eta oso violentzia gordina soilik interes ekonomikoan oinarrituta, gainera ideologia gabeko edo ideologia kapitalistan soilik oinarritutako violentzia dela. Eta gogoan daukat, eta baditut lagunak Eusko Alderdi Jeltzalean, askotan, duela urte batzuk jaio gilonontzako egontzela momentu bat nun zoru etikoaz lekzioak eman nahi zizkigun Eusko Alderdi Jeltzaleak, baita beste alderdi batzuk, euren burua konstituzionalistatzat zutenak, nahiz eta konstituzioa betetzeko interesa ondirik ez duten inoiz izan. Ez dakiz ze zoru etikorekin amestu zuten, duela 10 bat urte Eusko Alderdi Jeltzalea, eta sozialisten alderdiak
horrelako politika violentoak gauzatzeko gai direnean, euren botante direnen edo euren militante direnen bigarren etxe bizitza horrek errentagarritasun ekonomikoa sustatzeko politikak egitea helburu dutenean. Eta ez hori bakarrik. Ez dakida Eusko Alderdi Jeltzalea zertan den eta non den Madrilen borrokatu behar duena, bere militanteen bigarren etxe bizitza horren prezioak gora egiteko politikak eta etxegabetzeak sustatzeko politikak defendatu behar dituenean. Hori baldin bada Eusko Alderdi Jeltzaleak borrokatu behar duena. Nola zen? Gu gara Madrilen ondoen ordezkatzen zaitugunak, ezta. Hori ere duela 10 urteko zoru etikoaren iraganean geratu omen da. Goizeko 10:23 minutu dira, ez dakit, Nahi Alkortaren presentziak ere gu pixka bat borrokalari esnatu arazi gaituen, orain errua zurea izango da, Nahi Alkorte, egunon? Errua ez, ardura. Ardura zurea. Mundu hau ez da guretzat, Maitia. Ez da. Kamisita ederrarekin etorri zara? Bai, nahi gabe, baina ondo prestatuta. Bai, ez da. Aizu, zure maite dut alkarnatu nahi diguzu? Bai, maite dut komunitatea. Eta atzo jaso nuen besarkada erraldoi hori. Eta alde berean gorrotu dut komunitatea goiurik aipatzen zuen horrekin, ez? Eta zalantzari gabe 200 horiek erasotzen ari zitzaizkion. Goizeko 10:24 ditugun honetan entzuleok murgilduko gara. Atzo ziurrenik komunitatearen besarkadori jasotzea bultzatu zuen gaiarekin edo gaiaren inguruko Nahi Alkortaren posizioarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Begiek hasitakoa jarraitu duten lehen hitzek, musikaren erritmoan, tangoan bat egin dute gorputzek. Desioa usaindu du, arnastu dut zure lepoan. Nahi Alkortak egunak daramatza bere sareetan eta bere komunitateetan mezu bat zabaltzen. Eta da, heteropatriarkatu eta kristautasunaren artean Santagedaren inguruko errelato bat ekarri dutela gurera nahia oso egiazkoa ez dena edo behintzat garrantzitsuena pixka bat fokotik kendu nahi izan dutenak, ez da? Egunon berrirotan gitarri. Eskerrik asko. Bai, azkenean kontatu diguten historioa santu ederra, fertilitatearekin, maitasunarekin lotu digute, eta justu kontrara zetorren zerbait gertatu zitzaion, ez? Beste askori bezalaxe. Tira, kontestu pixka jarriko dugu, Santageda, bezpera atzo, gaur Santageda santu tegiko egun hori, eta gure tradizioetan, gainera, gure tradizio eta gure mitologian eta gure lurra esnatzeko joeretan ondo txertatu dugun, edo ondo txertatu izan den festa bat, lurra kolpatu, eguzki esnatu, inauteriak badatoz, neguko solstizioaren, neguko festen, nola baite, gure usadio zaharrak ustez diren horietan guztietan ere Santageda badago, eta seguraski lurra kolpatze horrek izango du zerbait iraganeko egitik, baina kopletan kantatzen jartzen garenean, eta Santagedaz kontatzen ditugunean, hor, bada zerbait krak egiten duena nahi. Bai, eta kuriosoa da, ez? Zuk aipatu duzun bezala gauza asko txertatu dizkiogu berari, ez? Gauza asko sartu ditugu hor, ea horrela ez dugun gauza garrantzitsuetaz hitz egiten. Eta berari gertatu zitzaiona da, emakume askori gertatu zaiguna, baina beraren zigorranik beti esaten dut bikoitza izan zela, ez? Gizon oso boteretsu batek begiz jo zuen, eta berarekin ezkontzea
zuen helburu, kristautasunari oso loturiko gizon bat zen gainera. Eta berak ezezkoa esan zuenean, torturatu zuten izugarri, eta tortura horren barne bularrak moztu zizkioten emakume bat da. Eta gero hori gutxi ez, eta betirako zigortu zuten santu bihurtuz, ukatzen zuen fede horren baitan, ez? Eta orduan guk Santa Ageda esaten dugun aldiro iruditzen zait, zigor hori berrezartzen diogula, eta dignifikatu behar dugula edo duintasuna eman behar diogula bere ezetz hori, 3. mendean ezetz esateko gai eta hain ozen ezetz esateko gai izan zen emakume bat, izan beharko litzatekela gure referente feminista lehenengotariko bat, ez? Eta askotan hitz egiten dugu, erreferentea falta zaizkigula, baditugu historian, beraien historia ezkutatu diguten emakume horiek, eta garrantzitsuak dira beraien ahotsak beste toki batzuetatik kontatzea. Orduan, usadioak eta tradizioak bai, baina emakumeak traizionatu gabe kantatzen baldin badugu, asko zobe. Espektatiben orantzak berdinez den ezautua. Aipatu du nik lehen Epstein zeharka, eta ez dakit Epstein gaien murgildu nahiko dugun gaurkoan, baina boterea eta nork idazten duen historioa, eta nork erabakitzen duen nola eta zer, oso lotuta daude, Agateren errealitatearekin edo pairatu zuenarekin. Bai, azkenean errepikatzen den historio bat da, ez? Emakumeak nahieran erabili, bortxatu, Epsteinen kasuan gainera adin txikikoak ere bai. Orduan, hori guztiari ezkutatzeko aitzakiak ematen ditugu, lorez jazten ditugu, eta beste historia bat montatzen dugu, eta hori da errepikatzen duguna, ez? Horregatik iruditzen zait, guk daukagun botere txiki hori ere erabili behar dugula, historiak desera ikitzeko eta batzuetan gorputza jarriz. Hor daukagu ere Medusa, ez? Medusa nik uste dut orain inauteria atarian jendeak erabiliko duen mozorro bat da, pentsatuz izugarrizko emakume gaiztoa zela eta izugarrizko gauzak egiten zituztena eta berari gertatu zitzaiona izan zen bortxatu zutela. Hori zen bere zama bakarra, ez? Orduan, hitz egiten dugunean gauza hauetaz gutxinaka aletxoak jartza garrantzitsua da, eta nik alde horretatik gonbidapena jende guztiari, baina bereziki hezkuntza komunitateari ez, niri Santa Agedaren lehenengo klik hori irakasle batek esan zidan, agian ez zuen santu izan behar, eta hor gelditu zen esaldi hori, baina orain erabatu ulertzen dudan zerbait da, ez? Orduan, goazen aletxo horiek jartzera urrengo belaunaldietan, eta desera ikitzera, eta bere ezetz guzti horiei balioa ematea. Aipatu duzu, Medusaren kasuan bortxatu zutela, zela bere zama bakarra, gero bi zama izan zituen, nolabait bortxatua izana, eta gizartearen ezezko hori. Akaso Agatek martiri izan beharko zuken, baina gizartearen martiri, eta ez nolabait kristautasunarena ez da. Hori da, berak ez zuen bakarrik ez ezkontzea erabaki gizon horrekin, baizik eta fedeari ere uko egin zion. Eta santu bihurtzea kristautasunaren barruan zerbait ona bezala ikusten baldin badugu ere, bere kasuan justu zigor bikoitza izan zen. Orduan, beste santu bat ospatu beharko dugu, eta agian fankluba egin beharko diogu Agateri. Hor badago garrantzia bat, ez, kristautu horreko iturak berreskuratze lan horretan, baina egia da, berreskuratze lan horretan jartzen denari ere, gizarteak baduela, nolabait zigorrerako edo behintzate baztertzeko alako joera, ez, zuke adibidez jarrita, San Juan ospakizunean solstizio ospatzen duzula badiozu eta naturarekin eta eguzkiaren luzatzearekin konektatuago zaudela badiozu, edo Gabonetan, pixkat kontrakoan kokatzen bazara, izango da inguruan pixkat, badago rarito hau, hemen beresi izan nahi horretan, eta... Bueno, gizarte honetan raritoa izatea, daukazun balio erantzirik handiena. Normaltasuna oso bajo kokatuta dago, eta normaltasun horretan bizitzean ikuste oso mingarria izan beharko litzatekela. Orduan, atzo jaso nuen esaldietako batek klik egin zidan, eta garrantzitsua dela deseroso egotea, ez? Eta deserosotasun horiek apur bat bultzatzea ikusi alizateko pixka bat aratago, naiz eta zama izugarria den betaurreko moreekin bizitze hau, eta denbora guztian ezpata atera behar izate hau. Azkenean, Euskal Herrian lehenago, ez? Kristautasuna baino lehenago ere, komunitatea indartzeko egiten zen
kantu eske hau, baserriz baserriko bide hau, normalean egiten zen ilargi betez, normala den bezala eta ez egun zehatz batean, baizik eta otsaieko ilargi beteari lotuta, komunitate indartze honek eta lurra esnatze honek bazuelako nolabait zentzua, uztan, bazuelako zentzua gero auzolanean, harremanetan eta bar, eta hortik kantatu beharko genioke, ez? Herriz herri ari dira koplak aldatzen eta santu hitz hori geroz eta gehiago eskutatzen. Hor dauzkagu katxiporretakoak ere bai, beraien kanta paganoarekin, eta geroz eta toki gehiagotan daukagu aukera hori, ez? Baina azkenean kontzientziak sortzea da, eta gure bularrak ere signifikatzea, ez? Erabiltzen dituztelako eta direlako nolabait gudaren zentro beti, eta bueno, bularrak guk plazerretik, minetik, bular batekin, birekin, simetrikoa handi edo txiki, gure gorputzaren eta gure bizitzaren parte direnean, gure terrenora ekarri eta apur bat hori ere aldarrikatu nahi izan nuen. Holtzaren leunak iesigoaz barrenera, austeko gelditzen gaituzten ormastuna. Minak norenak dira, ez ditut sentitzen nireak, itxotu gaitu zure gorrotuak. Agateren ospakizun horretara nolabait, Santaget ospakizun horretara itzulita eta pixkate ohitura hauetara itzulita, badaude tokiak non pixkat jatorri hoietara jo nahi izan den, gutxi dira, baina nolabait balioan ere jarri beharko ditugu. Bai, eta hor dago gakoa, ez? Gure tradizioaz aipatu dugu lehen, ez? Tradizionatzeaz ere hitz egitea gustatzen zain niri. Badaukagula aukera poliki-poliki ikertzen ari den gauza bat gainera bada ere, tradizio hoiei begirada kristau hori kentzen saiatzekoa eta beste toki batetik eustekoa, eta hor dago gakoa gure kultura hortik ere eraiki beharko genukela, eta apur bat askatu naiz eta ezinezkoa den gure festa, gure egutegi guztia, santuen araberakoa den mundu honetan, ez? Baina, bueno, raritoak izan baldin bagara, izango gara, eta gainera oso harro. Nik aurten pena handiz, hemen herrian talde bat sortu zen, abes bat sortu zen, kantagora, pixka bat resignifikazio asmoekin eta abestiak moldatu eta kantatzera atera nahi zuen emakume talde bat sortu zen eta bueno, ilusio askoz ilusio handiarekin hasi ziren, baina gero tamalez beti ezin da eta urten beste kezka batzuk, beste lan batzuk eta beste ardura batzuen ondorioz ezin izan dute atera eta pena bada uste dut bultzatu behar ditugula horrelako ekintzak, eta nik animatu nahi ditut entzuleak beraien herrietan ere sortzen balin badira horrelako taldetxoak, bueno, hori ere bihurtu daiteke hemendik 2 urtetara tradizio, ez? Lehen tradizioa aipatzen genuela, izo. Eta hor ere garrantzitsua da, eta apur bat tradizioak eta herrietako historiak begiratzen dituzunean, zeinek hartzen duen kalea. Ze herri askotan bakarrik gizonak ateratzen ziren eta dira. Kantuan, beste batzuetan bakarrik gizonak eta solteroak zirenak eta nolabait arrantza egiteko eguna zen. Orduan, bueno, agian tradizio guztiak ez dute balio eta kaleak ere guk hartu ditzakegu, ze zergatik ateratzen ziren batzuk, besteak nun zeuden, zeinek prestatzen ziren amaiketakoa eta zeinek plantxatzen dizkigu blusak, ez? Guztiz ados. Emoción
Tira 20:48 minutu nahi alkortarekin ari gara, minututxo gutxi batzuk gehiago laportuko dizkiogu, badituelako eginkizunak hemendik gutxira, zorionez gure Tolosako laborategitik gertu egin beharko ditu, eta horrek ere agendaren kuadratze horretan emango dio aukera. Baina tira, ari ginen Santa Agedaren inguruan, sortu denez narratiba, errelato interesatu eta araberean zigortzaile horretan. Eta aritu gara ere, bestelako, tradizioa ulertzeko bestelako moduei eta iraganari erreparatuzkero ere, festaren eta komunitatearen eta herrigintzaren alternatiba horiek bultzatzeari buruz ez horari zengo juri ere, zuen herrietan horrelako zerbait gertatzen sortzen hasten balin bada, heldu eutxi ez, eta egia da, denbora gutxian tradizioa berri zendatzeko gaitasun ere badugula gizarte bezala, naiz eta askotan ez dugun sinisten horretan. Bai, eta komunitate zoragarria daukagu, eta nik uste dut hor dagoela gure balioetako bat Euskaldun bezala. Bagarala gai, norbaitek aria tiratzen duenean bestek gorputz hori tenkatzekoa, eta hor nik eskerrak eman esan bezala komunitateari, emakume pila batek partekatu zuten gure proiektua, Nagore Igartza argazkilari zoragarriaren irudiekin sortutako ril horrek eukeduen bombardoa izugarria izan da, eta batez ere gelditzen naiz komunitate hori nork osatzen dugun, gaur goizean aritu naiz begiratzen nork partekatu duen, nork eman dion bihotzari, eta ez dago gizonik, sorpresa. Ara? Sorpresa, nun sartu zarete ez? Iritsi da noski zakilen baten argazki eskatu gabekorik ere. Orduan, komunitatea agian eraiki beharko dugula emakumeon artean eta guk jarraitu beharko dugula bultzatzen, zen benetan arazo larri bat daukazue. Aurrekoan pentsatu nuen Euskal Herrian behar genuela zakilen museo bat, emakumeok jasotzen ditugun eskatu gabeko zakilen argazki guztiak jartzeko. Eta orduan, zu gartzen duzu, ez? Nik ez dizut eskatu zuzuk elkarbanatu egin didazu. Horrek esan nahi duzula, zabaldo egin nahi duzu zure zakilaren... Eman eta zabaltzazu. Niri gai hau ikaragarri gustatzen zait, ze askok kontatu didazue, eta nolabait, ez da puntuala. Nere lagun goiurik zorte txarra izan du, edo nere lagun nahiak zorte txarra izan du. Tipok, zeiten dezue pitu argazkiak bidaltzen? Eskatu gabe. Agian, norbaitek eskatzen dizu. Agian ari zarete sextin egiten. Bai, noski, eskatzen bai zute. Eta zure zakilar argazki bat bidali dazu. Orduan, eskatu balin bai zute, baina bestela? Eta gero ulertu, eskatu gabe jolas bat hasten balin bada, badagoela bide bat zure zakilaren argazkia bialdu horretik. Hau ustet gizonezko ikoste egiten zaigula. Ez dakit, kamiseta tiradun batetik tiraken duta bialtzen dizut argazki bat, eta zure erantzunak ezin du izan zure zakila. Majo, gor espazio bat. Maitia. Eta gero, anerperitzek behin esan zuen gauza bat, eta hau uste dut gizonezkoen artean ere pixkate edatu beharrekoa dela, garbitu zakilak. Hori ere bai. Esmegma argazkian gaizki, beti gaizki. Eta argazkitik kanpo ere bai. Ez que... Bai, aserretu egiten gara... Goizteko 11 dira. Bai, egia da, jaztan, Ez que, baina aserretu... Ni aserretu egiten naiz, eta nola, aserretu hori naizen Irungo alardearen kontu honekin, zero aserretutan nago. Ea lortzen dugun, hemen, nola, badatu zen inauteriak, eta guretzat ere egun berezi xamarrak diren, ea lortzen dugun inigo Farapi kooperatiboko kideekin elkarrizketa bat lotzea, beraiek egiten dutelako lanketa jai berdintzalen alde, herri askotan aritu dira, eta ea beraiek kontatzen diguten pixka bat, zer egiten duten eta zer behar dugun, ze uste dut hemen aipatzen ari ginen guztionetan, gasolina, baina aipatzen ari ginen guztionetan, badagoela gauza bat, lehen aipatzen genuna baita, espazioak gure ganatze hori eta ze espazio, ez? Batzuetan badirudi, borroka batzuek antzuak diruditela, festa tontakeria bada, ez? Festa sozialki da eremu oso garrantzitsu bat, festak eraikitzen du nortasuna, festak eraikitzen du komunitatea, festak edaten du asko tradiziotik, eta jartzen ditu oinarriak baita etorkizunera begira, beraz,
Festa ere aldarrikatu behar dugu eta espazio horiek irabazi behar ditugu. Bai, eta gainera festak badu balio oso garrantzitsu bat hezkuntzari begira, ez? Azkenean kalera ateratzen garenean aurrekin, nerabekin, ari gara denbora guztian ereduak ematen, eta eredu horietan baldin badaude espazioa okupatzen eta zarata egiten bakarrik gizon zuriak eta emakumeak bazterretan kafea hartzen, ba hor ere arazo bat daukagu. Azken apunte bat daukat. Bai. Kontua ez dela soilik emakumeek espazioa irabazten joatea, baizik eta gizonek ere espazioari uko egitea, Ez da... Bai, eta hor nik bukatzeko gonbidapen bat. Badago gauza bat oso kuriosoa dena, gizon gazte zuri batekin gurutzatera baldin bazoaz kalean, eta parez pare baldin badator, ez apartatu. Osea, emakumea baldin bazara, ez apartatu eta txokatu arte joan, ze bera bestela ez da mugituko. Eta esperimentu hau zoragarria da, eta nahi baldin baduzu eta haserre baldin bazaude, fuerte txokatu. Hori da. Nahi Alkorta, eskerrik asko. Zuei, gonbidapenagatik. Eta laizter arte. Eman buelta bat mendik laizter. Nahi duzuenean, ni hemen etxean bezala. Bagoaz aurrera entzuleok eta, tradizioari ere begira jarri behar dugu, baina inauteriak Tolosatik haratago ere badaudelako, eta esan genizuen saiakerak egingo genituela, bakioraino joango gara, dokumental puxka baten inguruan aritzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Arotza zuen alaba bat, San Herriko xarman garena, gizonek nahi zuten gabe izan. Biotzaz nola zan, zerdun, ende alaba, marinela maite dut aita, esan duen ulertzen ezinezkoa da. Jauntxoa, tairetzat maitia, 2004 urtean herriko historiaren eta tradizioaren lehioa zabaldu zuten hainbat bakiotarrek. Konturatzeko berezko jai eder bat ospatzen zutela aintzineko herritarrek. Horrela, ikerketa horretatik abiatuz duela mende bat galduriko inauteria berreskuratu zuten, anarru eguna izendaturikoa. Aintzinako inauteri horrek berreskurapen prozesua aitortu eta ospatzeko asmoz, Bakioko udalak eta itsasalde dantza taldeak dokumental bat sustatu dute, eta otsailaren 6an bi arain zuzen ere estreinatuko dute, arratsaleko 7etan herriko probalekuan sartzeko doako txartela kulturetxean jaso behar dira, baina laizar jakingo dugu ea geratzen diren, ala tira, dokumentalak sortu duen komunitaten mugimendu horrek ere pixka bat irentsi dituen aukerak. Ala izan zan, ezkotz behartua, aberatxik ez zirenan, eta guztiak dantzan, guztiak alai. Mail ezberdin duaz, zerdun. Eta gu gurekin ditugu Ana Artze Ormaza bultzatzailea eta Zubero Andres zuzendaria, dokumentalen inguruan gauza gehiago ezagutzeko, dagoeneko nik primizian ikusteko aukera izan dut entrevista hau prestatzeko, baina uste dut bakiotarrak ere gogoz eta gozez izango direla biharko estreinaldi hortarako. Zubero, Ana Artze, ongi etorri eta egunon bioi. Egunon, eskerrik asko gonbiteagatik. Bai, egunon bai. Bueno, aipatu dut biharko estreinaldi hori, aipatu ditut gonbidapenak kulturetxean lortu behar hori, zenolako erantzuna izaten ari da dokumentala, zenaiko, herritik herrira jaiotako dokumentala dela esan dezakegu.
Hori da, justu orain eskatu dugu datu hori, eta momentuz herritarren 15 jaso du bere sarrera, ez da emaitza txarra, beraz espektazio handia dago, baina oraindik be, soberan daude sarrerak, beraz aukera daukate oraindik be, sarrera hori jasotzeko, ez bakarrik bakiotarrak, baizik Hori eta esan behar zuek be, nahi baduzue, noski gonbite hori luzatzen dugu. Bueno, aipatu dugu hemen historia eta tradizioaren leio bat zabaldu eta pixka bat iragan hain zurrunekoan zegoen zerbait, berreskuratzeko autua egin zenutela. Nori piztu zitzaion eta nola iragan gertu kortara izango dut, pixka bat jotzeko bide horian hartz. Bueno, uste dut horren erantzuleni naizela. Bueno, hasita gehien ja, oindela 2019-tik, datxataldetik, apur bat, iauteri herrikoiak ekartzen herrira, ez? Ordura arte zegoen olako oiturarik, eta orduan, bueno, Euskal Herriko beste leku batxotako iauteriak ekartzen hasi ginen herrira, lehen urtean lantzekoak, gero, ez dakit, lapurdikoak, sumerako maskara datare genuen, eta momentu batean esan genuen, oie, eta ze momentutan egitxiko da ez, gure txanda, ez? Zergaitik ez, gure aratuzte propioak berriro aktibatzea. Eta bueno, etxean aitarekin hitz egiten, aitak ja 96 urte ditu, eta berak zantzian, ni umean nintzenean bakion anarru eguna ospatzen genuen. Eta zaten nuen, ordan badaukagu, gurea. Eta bueno, ari hortik tiraka, hitz egin nuen, Iñaki Martiarturekin dela herriko ikertzaile bat, eta ere esan zidan, badaukat, nik jasota orain dela 25 urte persona nagusiei anarru egunari buruz ez dakiz zer, eta orduan, esan genuen, hazu behar dugu ari honi tiraka, eta hori, pertsona nagusiekin hitz egiten, eta haien oroimenak eta oroitzapenak eta batzen, eta, hortik hasi zen honi tiraka azteko asmoa, bai. Dokumentalean kontatzen da, ipatzen da, nola Aiton Amonei galdezka hasi zinaten. Nolabait transmisioa eten egintzen uneren batean, baina hortzegoen memorian, horregatik diot ezain urruti. Bai, hori da, bazegoen memoria, baina batzuen memoria, hau da, herriko persona nagusienen memorian bazegoen, baina, gazteagoak garenak eta gaur egun unpeak dinak, anarru hitza entzun ere eskenuen egin inoiz, ez? Eta deskubritu genuen, herritarren parte handi baten buruan eta hoetan noiz edo noiz erabilita behar bada, bazegoela, eta, izan da ere berba horren berreskurapen prozesu bat ere, bai. Bueno, estrainaldia bihar izango da esan da bezala, eta guk zuberoetan hartzekin jarraituko dugu entzuleok, dokumental honen garrantzia azpimarratzen eta aztertzen, baina une batean eten alditxo egin behar dugu, goazelako estudio zentraletarez, Bilboko estudiotara goaz, Itxaso Leon Kareagaren eskutik, azken ordukoa jasotzera Itxaso, egunon? Eixo egunon, Inigo egunon entzuleok, azken orduko honetan kontatu dezakegu Pello Otxandiano EH Bilduren legebiltzarreko bozeramaileak osakidetzan iraungitako txertoekin gertatutakoari buruz hitz egin duela gaur goizean. Konpondu gabeko krisia dela dio, eta osasun sailburua oraindik ez dela gai esateko zer kutx egin duen zehazki osakidetzan. Legebiltzarreko sarreran edabidei egindako adierazpenetan, Otxandianok deitoratu du gaur egun oraindik ere badagoela jendea, sektore kalteberetako pertsonak babesgabe daudenak larriak izan daitezkeen gaixotasunen aurrean. Eta osasun saila ez dela gai esateko fidagarritasun osoz zenbat jenderi eman dizkioten iraungitako txertoak, nortzuk diren eta zenbat diren. Beste kontu bat, Europako Parlamentuak bertan bera utzi du Carles Puigdemonten immunitatea eurodiputatu gisa, aurreko legegintzaldian Junts Perkatekin Toni Kominekin Europako eserleku bat lortu zuten kontseilari hoiei ere eragiten dien epaian. Epaiak ez du eraginik izango hortaz Puigdemonten egoeran, ez baitzen aurkeztu Europako azken hauteskundeetan, eta beraz ez du eserlekurik. Zalantzan jartzen du Angel Zambaki eurodiputatu bulgariarraren izendapena Voxen talde bereko kontserbadore eta erreformisten kide izateagatik. Alderdi politiko horrek immunitate aztertzen ari ziren eurodiputatuen aurkako prozesu penala sustatu zuen. Eta amaitzeko beste aipagai bat gurean. Gasteizko epaitegi bat ertzaintzaren epeko azterketak Arkautitik Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan egoitzak dituzten oposizioak prestatzen espezializatutako akademia batera filtratu ote diren ikertzen ari da. Ikerketa Arabako hiriburuko beste akademia batek aurkeztutako salaketatik sortu da, informazio privilegiatuaren erabileraz ohartarazi baitu. Zehazki joan den astean, Diario de Noticias de Álava egunkariak aurreratu zuenez, salaketa azterketa psikoteknikoan oinarritzen da. Eta beste kontu bat aipatuko dugu, gaur goizetik ari gara honen berri ematen, gaur goizaldeko 4 aldera,
Bizkaia 725 errepidean Zornotzaldean sutea izan da eta itxita geratu da errepidea norantza bietan, ondoren errai bat ireki dute, oraintxe berriro esan dezakegu duela minutu eskas berriro ere errepidea itxita dagoela norantzko bietan sute horrengatik beragatik, adiberaz inguru horretan bazabiltzate, eta besterik ez gure aldetik oraingoz 12etan itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, hauxe azken ordua, guk eguerdiko 12etan berriz ere ingo dugu informazio zerbitzuekin bat, baina aurrera egingo dugu, aipatu bezala, hementxe gabiltzarako Anarro egunaren inguruko dokumentalarekin. Anart, zuberoa, hau pixka bat nahi erantzuek aukeratu norke erantzuten duen, baina dokumentalen egiten dena osnarketen artean ere badago bat oso interesgarria, nolabait, iauteri rurala eta landaren mukoa eta iauteri urbanoan nolabait kontra jartzen dituena. Eta osnarketa horretan badagoela, ez pixka bat, lehen eraritu gara hemen Santageda eta Agate dela nahi alkortarekin, Herrito zarra, Santagedan lurra astintze horretan, nolabait, esnatu beharra dagoela lurra eta guzkiari ekarpen hori egin. Iauteri rurala da, zalantzarik gabe, bakio nolabait berreskuratzen ari zareten hori, eta tradizio hortatik eta mitologiatik tiraka aritu zareten neurri handi batean dokumentala osatzen, zuberoa. Pixka bat badagoelako, ez, jai honen atzean, pisu antropologiko eta jatorrizko hori, ez. Bai, dudabari, nik uste dute galdera importantea bota duela lehen Anartzek esanez, zergatik eta zertarako, berreskuratu nahi izan dugu gure iauteri rurala ematen du nolabait modan jarri dela bebai, guztiok nahi dugula nolabait iragana berreskuratzea, eta nik uste dut dokumentalean galdera hori botatzen dela, zergatik eta zertarako. Gu bakiotar moduan badakigu sorte handikoak garela, baina askotan kanpotik esan behar dizute zein aberatsa zuen, eta horregatik nik nire buruan neukan eta Nartzi gainera komentatu nion, importantea zela Euskal Herriko aditu onenengana jotzea, jakiteko zergatik eta zertarako egiten ari garen hau. Azken finean identitateari buruz ari gara, antropologik askotan, justatxo ginen izketan eta zu ikusteko aukera izan duzu, Thierry Tufo, antropologo lapurtarrak esaten du, azken finean ez da bakarrik gure tradizioa, da gure hizkuntza, gure poetak berreskuratzea, Euskara, Olentzero, Santageda, hori dana, identitatea da, eta oso importantea da mundu globalizatu honetan kokatzea nolabait. Orduan, azken finean, gure intentzioa izan da, hori, gako batzuk emotea, eta azken finean, herritarrek dute lekukoa, eta herritarrek erabaki behar dute, zertarako eta zergatik guzti hau berreskuratzea importantea den. Ez dakit erantzun dudan zure galdera. Bai, aipatu duzu Thierry Truffaut, eta uste dut horre, pixkat, parean ere agertzen direla ez beste izen batzuk, Aizpea Leizaolarena, pixkat antropologiaren ikuspegitik eurak, baina Joseba Aurkenerenak ere egiten du ez, historia ikuspegitik eta mitologiaren ezagutzatik alako ekarpena, dantzare tartean dagoelako, nola ez, Oierara Olazare tartean, uste dut bildu dituzuela ez, aritu eta jakituria ikaragarria duten, gai hau nolabait aletzeko topazen ditzaketen, zuberoa zuk esan duzu, onenak. Bai, hori da, pisua emotearren. Anartzek zibrasko beste ideia badauka, gainera dudabariko solotuta dago dantza euskal iauteriekin, ez da? Bai, eta azkenean kanpoko aditu hauek eman dikuten ikuspegiare bada ekartzea guk herrian egin dugun berreskurapen hau, Bakioko herriak egin duen Anarroaren inguruan, baina apur bat erakutsi hau gai universala dela, ez? Egia da, badaudela, aratuzte bakoitzak badaukazala bere zitasunak, baina fondoan dagoena, kontzeptu berdina daude, ez fondoan, simbolo berdinak, gauza berdina erantzun beharra, eta horrek bat egiten du, Europako mendebaldeko iauteri, landa eremuko, edo iauteri rural guztiekin, eta, apur bat,
dokumentalak badauka ikuspegi unibertsal hori ere bai, ez? Ez zaio interesatuko bakarrik bakioko anarru egunari buruzko berreskurapenean jakin nahi duenari, ez, osea, hau interesatuko zaio, orokorrean, zurak esaten zuen moduan, ikuspegi unibertsala daukan horri, ez? Badago nire ustez beste hausnarketa garrantzitsu bat dokumentalean eta uste lotuta dagoela, ez Lehen Anartz, zuk plazaratu duzun galdera eta zuberoak neurri batean ere erantzun duen horrekin, eta da komunitatearen eta herriaren garrantzia hori, alegia, ze garrantzia itortzen zaion ospatzen den horri, ez? Komunitateak ze itortza egiten dion, gertakariari edo ospakizunari berari, ez? Hor, denak hartzen duela zentzua, nolabait. Bai, azkenean, iauteriek bazeukaten eta badaukate bere funtzioa eta gizarte funtzio bat zen, ez? Azkenean, aurre egin bat zioten arrisku bati eta arrisku hori egiten zioten aurre modu kolektiboan. Gaur eguneko gizartean, are garrantzia handiago dauka, ez? Olako ariketa, olako dinamika, olako errituak egiteari, ez? Badakigu, gaude gizarte guztiz globalizatu eta individualista batean, eta ematen du, aurrean ditugun arrisku hoiei, ez? Noperak egin behar diola aurre, ez? Bere gauza hoi. Eta, ariketa kolektibo hau oso garrantzitsua da, komunitatea ehuntzeko, ez? Komunitatea saretzeko, eta badauka apelazio bat ere bai, ez? Bakioko identitate propioari, zurak esaten zuen, ez? Berezko identitate horri badauka apelazio bat, eta nik uste dut hor bat egiten dugula kolektiboak eta komunitateak, eta, ariketa kolektibo moduan nik uste dut oso garrantzitsua dela. Ekarpen antropologikoa da, ekarpen historikoa da, eta baita ekarpen linguistikoa ere, ze anarru bihurtu da, gure hiztegietan kokatutako hitza, eta hor ere hausnarketa oso ederra dago dokumentalean. Bai, guztiz, azkenean, gaur egun, niri satisfakzio gehiena ematen diena da, gaur eguneko ume guztiek jakintza daukatela ja, anarru berba, baina 70 urtetan ez da erabili izan herrian. Eta hizkuntza aldetik berezko berba bat eukitea, eta gaur eguneko ume eta gazteek zalantzan ez dute jartzen, hori hor dagoela, ja, 40 eta tanto urte ditugunentzako, oso berreskurapen garrantzitsua da, ze guk orain dela gutxi arte ez dugu honen berri izan, ez? Eta orduan, egia da, zubilan hori egiten duela berreskurapen honek, eta hizkuntza aldetik oso garrantzitsua izan dela. Nik kuriositatea daukat, hitzarekin ez, narrua hitzarekin, hemen behin aipatu genuen narrentxif, eroen txalupa eta narratx hitza bergaran agertu zela, como galtzerdi oso luzeak eta rastaka erabiltzen zituen, eta ez dakit kuriositatea daukat, badakigun nondik datorren narrua hitza edo etimologia? Horri buruz hitz egiten da dokumentalean ere bai, Iñaki Martiartuk herriko ikertzaileak badauka teoria bat, ez dakigu hor, teoria, hipotesi bat dauka, eta berak lotzen du ardiaren narruarekin, ez? Anarrua lotzen du, azkenean anarruek janzten zuten bere garaian inguruan zeukaten edo zer, ez? Baserrian hartzen zituzten, ez dakit, izarak burua tapatzeko, sakutelak edo oialak, ardinarruak ere bai, eta berak lotzen du ardinarru horrekin, bai. Kalakanen musika entzuten ari gara zuberoa, hau ere izan da, dokumentalari eginako beste ekarpen garrantzitsu bat. Momentu batzuetan, batez ere hasieran badago, ez? Fikzionatzeko joera txiki bat ere, hainbat elementu uztartu dituzu eta azkenean, dokumental sendo bat osatu eta estrenatzeko prestatu. Sumea da, baina nik uste dut gu pentsatu genuen nola bat, gainera beste gunean hemen herrian egin zidaten elkarrizketa batean esaten nuen, ez da? Nire 9 urteko alaba, nola nire 80 urteko amak, nola nire koñata atzerritarrak ulertzeko zerbait izan behar zela. Orduan, saiatu gera gauza arina egiten, nahiko telebista formatokoa, momentu batzutan umore pizka badekona bebai, fikzio momentu hori bebai, badakigu askok barrez lehertuko direla, azkenean agian negar pizka bat ere egiten dugu, denetarik dago, gauza harina egin nahi genuen, baina esan bezala pisuarekin. Orduan, azken finean, Euskaltzaindiak adibidez edo Labairu Fundazioak hitz hori jasotzea edo aipatutako aditu horien iruzkinak izatea lagungarriak dira,
dudabarik. Edozein kasutan, tradizioari buruz, ari garela eta bat, beste bi hausnarketa importante egingo nituzkenik. Alde batetik, tradizioa gauza bizia dela, une oro eguneratzen dela, orduan gaur batez ere, anartzen izkutik, baina, herriak anarru egun hau proposatu du, baina agian etorkizun batean beste anarru egun ezberdina ateratzen da, eta hori be, oso importantea da. Bestetik, gainera, lehen egon zarete emakumeen paperari buruz hitz egiten, eta kasu honetan, nik arronago, egindako lanagatik, zeren dudabarik anarru eguna eta dokumentu feminista da, emakumearen paperari buruz ere hitz egiten dugu, eta oso gauza interesgarriak esaten dira. Eta azkenik alakanera bueltatuz, esan behar dugu, bihar, zu entzuteko aukera izan duzu, baina bihar herritarrak entzungo duten abesti hori, bertsio esklusiboa da, eta dokumentala bezala, herritarrekin opari partekatua. Opari hori partekatzeko aukera bihar esan da bezala entzuleok, arratsaldeko 7:00 Bakion, baina esan da bezala Bakioko herritarretatik asko zaratago ere, antropologian, etnografian, gure historian, beste bat esparrutan interesa duen orok, edo inauteria, bere jatorrian eta bere iraganean nola bizi izan dugun herri bezala ulertzeko moduko dokumentala duzue, eta, sarrerak eskuragarri dira, doako sarrera horiek, txartelak nolabait esango dugu, gonbidapenak, kulturre etxean, probalekuan izango da arratsaleko 7:00 dokumental hori, eta bertan, elkarrekin aritzeko, elkarrekin hausnartzeko, eta gozatzeko aukera izango duzue. Anartze eta zuberoan mila esker bioi gaur guretzat tartetxo hartzeagatik, eta gozatu biharko estrainaldi hori. Eskerrik asko, zuen zain izango gara, Hori da, zuei eskerrik asko laguntzearren. Mil esker. Entzuleok aurrera egingo dugu segituan, goizeko 11 eta 15 minutu ditugun honetan, dagoeneko gure hurrengo gonbidatuak ere zai ditugulako, eta segituan, hau ere maite dugun gaia dugu, eta segituan izango gara. Imanol Ituño eta Mertxe Gilekin hizketan, Farolin eta Zarambolas giro horretan. Gelitu hemen gurekin, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8:00 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8:00 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrik egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Sekula nuela erreko zinekin nuen ta zigarroa eskutan abilitzauek idazten betianik esan dut umerik nuela nahi ta nere neska urdun dagoela esaten etorri zait. Gasteizen Zeledon izatea, Tolosan Inautil izaleku txuna, Donostian Urrezko danborra, Lekeition Kaxarrankako dantzaria izatea, edo zure auzoko txupinazoa botatzeko aukera izatea. Ohore handiak dira horiek,
ilusioa eta ardura puntu bat sentitu dezakezu. Aurrekoek nola egin duten ikusi, zuk zer eskaini nahi duzun aztertu. Egiten duzula ere, gauza bat argi dago. Zure bizitzak dirauen bitartean beti esan ahalko duzu, ni Zeledon izan nintzen, ni Kutxuna izan nintzen. Edo gu, Farolin eta Zarambolas izan ginen. Bidatu gure hitzetan beste alditan esan da batzutan edan daztenean beti gezurretan arapar bikotea kantxan beti abizan. Farolin eta Zarambolas Bilboko Aratuztetako pertsonaiak dira. 1979 urtean sortu zituzten konpartsek eta urtero ordena botxotarrak 2 pertsona esanguratsu aukeratzen ditu haiek gorpuzteko. Aurtengoak aukeratuta daude eta Imanol Ituño eta Mertxe Gil izan dira hautatuak. Eta orea handi hau eta zoriontasun hau elkarrabanatzeko gurera gonbidatu ditugu, egunon bikote? Kaixo, egunon. Egunon. Aize, beti esango duzu, orain ja, betira bizitza guztirako zuek izan zaretela Farolin eta Zarambolas. Egia da, zerrenda luzea da, urtero aukeratzen dira hola bi pertsona hauek gorpuzteko, baina ni harro eta gustora nago, ni aukeratu izanaz, bai? Nik jakin nahi dutena da, nola izaten den prozesuko azken momentu hori, hau da, zuri e-mail bat iritsi zitzaizun, telefono dei bat, aurrez aurre esan zizueten, nola izaten da? Bueno, niri pertsonalki deitu egin zidaten, telefonoz deitu zidaten, eta gero WhatsApp bidez ibili ginen ere izketa, gaur egun horren modernoa gara ja denbora guztian konektatuta egon bar dugula, baina ia da, lehenengo harremana telefonoz izan zara. Zumertxe, zure kasu nola izan zen? Niri bideli zidaten mesutxo bat golokako emailera, Mertxeren telefonoa eskatzen. eta gero erantzunien, eta gero ja ditu zidaten telefonoz bebai. Bale, prozedura oso korrektua, lehenengo antzerki taldeari, eta, pertsona bera da, baina beraieko azpare pauso guztiak bete zituzten, ez? Bai, hori zehala izan zen. Pues, esan behar da, Imanol Ituño, mago ospetsua, eta, Mertxe Gil, goloka antzerki taldeko kidea, aspalditik bai, bi referente, arte eszenikoetan, bat magiarekin, beste aktore txotxongiloekin eta bar, eta ez dakit, uste dut, representante onenak edo egokienak, Farolin eta Zarambolasen papera betetzeko. Bueno, behintzat merkeenak bagara, ez dakit egokienak, merkeenak Ilusioa izango sentituko duzu ziurrenik, baina ardura ere bai? Bueno, bai, bada, azkenean zure hiriaren irudi, zara, ez da? Aste batez bada ere, nolabait, egongo gara hor, saltza guztietan sartuta, ez dakit jendeak agurtuko gaitu, ez dakit, egongo gara hor, bai, gure hiriaren irudi bezala, eta inauteriak beste alde honetatik gozatzen. Bueno, kontatu beharko dugu agian, ezagutzen ez duten entzat, prozesua, orain zuek aukeratuta, otsailaren 12an, ostegunean, kale jira bate egingo dela, eta zuek ezagutzera emango zaituztetela, Farolin eta Zarambolas ezagutuko ditugula, bi pertsonaia ikoniko hauek, izango direlako protagonistak, bai ostegunean eta ostiralean. Osteguneko kale jira Arriagatik abiatuko da 6:30, eta maskara trukea egingo duzu okerrez banago 7:30 aldera, eta hurrengo egunean izango da Farolin eta Zarambolasen atxiloketa, eta pertsona horien epaiketa. Imanol, zer sentiarazten dizu honek? Zain justu atzo eduki genuen irratian abokatu bat, esanez, epaiketen aurrean ikerketa batek diola antxietatea igo egiten dela, antxietate kopuruak igo egiten direla. Zu zer moduz daude? Bueno, nik badakit epaiketa nola bukatuko den, beraz, antzietate puntu hori ez daukat, gidoi irakurri dudalako. Baina,
Ere, ez da sekretu bat, hau da, urtero bukatu berdin bukatzen da. Bi pertsonaia hauek epaitu egiten dira eta zigor gorena jasotzen dute. Eta gogoa hundiz, itxaroten ari nahi, segun hori, azkenean bada, ez dakit, bi pertsonaiek izaten duten olako unerik gorena dala esango nuke, ez? Osa, antzerki bat egiten da plaza berrian, hor Bilboko bihotzean, Bilbosarreko bihotzean, eta, bueno, jendez gainezka egoten da, eta bada niretzako hola momenturik kutxunena. Bueno, bizka bat, eingo nukela, rekorrido bizka bat, gehiago ezagutu, nik ezagutzen ditut biak, baino Mertxe adibidez, noiztik goloka, ez dakit, nik uste dut, nigo atzen naiz juten ginenean Zugarramur dira, bueno, han topaketa egiten zela txongiokin, eta bar, euriari du, handikan, zemuz dijoa goloka. Goloka aurrera doa, oztopoz, baina aurrera doa. Hori, goloka 83an sortu zen, edo gitzienez, handik dago lehenengo txekeak, beti esaten dute, lehenengo txekea 83koa da, orduan, handik aurrera, muga hori jarri duzute. Eta aurrera goaz, urtean zehar, kale-eskale, eta antzerkia egiten, eta bueno, pena handiz, gure Andoni golokako alma materra utzi zigun, orain dela 4 urte, eta baina hala ere aurrera berari esker aurrera goaz. Bai, guatzen dut, Andonina, eta bai referente hutsa guretzat ere. Eta nik hori esan egin, hau omenaldi bat izango dela berarentzako. Omenaldi polita gainera, beidaz kasualitatez, osea, 83 sortzen da goloka, 84en jaiotzen dira, Farolin eta Zarambolas, ofizialki, eta Imanoletzan ez da jaio gaindik. Eta nola pasatzen da, gaieta kaja batetik, Farolin izatera, Imanol? Egia esan behar badizut, inoiz espero ez nukeen zer gertatu da, nik onuen esperolako, ez dakit, errekonozimendua edo horrelako, ez dakit, hola nire izena aipatza horrelako, nik imaginatzen dut, ez dakit nolakoak diren batzar horrek, baina holako gauzak aukeratzen diren batzar horietan denak horrela batuta, nor dituko dugu? Dituko dugu Valverde, Valverde ez igual, Nico Williams da norbaitek, segatik ez Imanol, karo, nik horrerdian, zer pintatzen dut hemen, osea, nire ez dakit. Jope, unkigarria da, bueno, askotan esan izan dut, niri gustatzen zaidala da, ez niri ematea baizik eta mago bat ematea, hau da, magiak, derrepente, bueno, nolabaiteko oneritzia jaso duela gizartearengan edo olako festa batean, mago batek ere segatik ez parte hartu dezakela, ez dakit, aktore batek edo zuzendari batek edo beste batek hartu dezaken bezala, mago batek ere paper hori hartu dela, eta hori, ez dakit, nolabaiteko magia dignifikatzeko edo nolabaiteko berdintasun batera heltzeko, nik uste polita dela. Bai, uste dute guain dela 12 urte, hola, irabazi zenun, estatuko magia txapelketa hura, gaieta kutsarekin, guain dela beste urte batzuk eta Ramperen obra batzuk idatzitakoa, eta izugarrizko, ez dakit, esperientzia ikerketa, berreskuratzeko Ramper bezalako figura, eta paiaso, bera, esate dute, bai, epaituta izan zela, eta, hor badago, badaude ez, horrelako albiste ezakigu benetakok edo ez, baina, epaiketekin paiaso bat, ez dakit lotura baukazu behintzat. Bai, batez ere paiaso den aldetik, epaiketekin baina, orain epaiketa jasoko dudan arren, bai, egia da. Vale. Nik, benetan, enbidiaz, ikusi nuenean albistea, ez dakit, iruditzen zait oso polita, nola berreskuratzen, frankismo eta gero nola berreskuratu iain auterik hainbeste lekuetan, batzuk tradizioz tiratzen, beste batzuk tradizio berrik sortzen, eta hoi izango zan kasu. Aipatu behar da, Bilboko konpartzen lana, ez? Mertxe? Mertxe eman. Mertxe. Moztuta entzuten dut, eta hori lan handia egin dela berreskuratzeko inauteriak, egia esan da hori konpartzek lan handia egiten dute dana prestatzen, mozorroak, desfileak, koplillak, lehiaketak,
elkarlanean udalakoarekin, baina hori, nik uste dut, konpartzak dira hori berreskaratu direnak inauteri horiek. Eta polita da hori. Guztioko ateratzea, kalera, konpartza handi baten moduz, denok batera. Disfrutatzeko, salatzeko salatu behar dena, zen momentua da, eta bueno, disfrutatzeko eta partetekatzeko esparru hori eta kalea berreskuratzeko apurtzu betere. Zuki Manola adibidez, nabaritzen da kanpotik urtez urte nola juten handitzen Bilboko inauteria? Hori, esan izan dugu beste elkarrizketa batzuetan, ez dakit beste tokietan ematen den. Bilbon, inauteriak zapatu honetan, ez dira azte, baina zapatu honetan gu badukagu gure farolin eta zarambolaz bezalako lehenengo aktu ofiziala. Eta da, koplilla lehiaketen epaileak izango gara. Beira, alde horretatik epaile izango gara, baina beste, epaile izango gara epaiketa batean, ez epaituak, baizik eta epaile. Orduan, Karo, Bilbo den arroputzarekin, da farolin personajea oso arroputza da, oso bilbotarra bera. Karo, Bilbon gertatzen da, auzoetako inauteriak beti direla aste bat lehenago edo aste bat geroago. Hau da, hemen nahi eskero 3 astez egon zaitezke mozorrotuta. Jendeak kaletik arraro begiratu gabe, esan nahi dut. Orduan, nik uste haunditze hori azken urtetan geroz eta handiagoa dala. Ez dakit ere, ni aitan azenetik ere umeak ditudanez, umei ere mozorrotza gustatzen zaienez ere, diago nagoela horrelako gauzetara, baina, hoize, nahi eskero 3 astez inauteriak badituzu, hementxe. Baina da handia. Oso ondo ekipo oso plazerra izan da guretzat farolin eta zarambolas ezagutzea. Nik aitortu behar dizut, ez nituela ezagutzen, egia da, parrandara Bilbora, naizela asko jo nere bizitzan zehar, baina oso polita iruditu zait, eta zuentzako sekulako ohorea baita ere, horrelako paper bat lortu izana, beraz, hemendik zorionak, eta zer esango diogu disfrutatzeko. Eta farolini beti arago, eta zarambolasi gozatu alduzun bitartean, carpe diem. Mila esker. Bilboko inauterietara. Badokagu, bakion dokumentala ikusi beharra, Bilboko inauterietan egon beharra, Tolosako inauterietan ez pagaude akatzen gaituzte. Itzordu gehiagin. Disoziatzeko momentua. Urte osoko inauteria behar dugu. Beste antolakuntza bat egin behar dugu, eta urte oso antzear inauteriak. Bikote mila esker eta laizter arte. Agur. Agur, ondizan. Norena da idazten dugun historia. Norena ote da idazten dugun historia kantatzen duzunek Moonshine Bagonekin, eta hementxe orainari kantuarekin egingo ditugu urrengo 3 minutuak. Bagoaz Bakiotik Bilbora joan gara, eta Bilbotik Iruñeraino. Horretan, marraztuko ditugu galera. Erantzuna bekintzak berak nor da bilzaintzen, norlanean, nor da bilantzan. Sukaldean plazan. Ertzetan guztiontzak etxeak eraikitzeari ekin. Herri baten barruan da hizkuntza bateken. Horretan, marraztuko ditugu galera. Erantzuna bekintzak berak nor da bilzaintzen, norlanean, nor da bilantzan. Sukaldean plazan. Sukaldean plazan.
Ditugu galera Erantzuna bekintzak berak nor da zaintzen Nor lanean, nor da bilantzan Hormetan marraztuko ditugu galera Erantzuna bekintzak berak nor da zaintzen Nor lanean, nor da bilantzan Sukaldean plazan Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzule, 11:24 ditugune honetan, guk gauza pare badozkago egiteko. Lehenengoa, oso garrantzitsua, hementxe dagoeneko entzungai dugun Imanulen urtetako bertsoa entzutea. Baina, pixka laburra geratu zaio Gorkari, 20 segundutxoko audio bat ikusten ari nahiz hemen. Bueno, hause Gorka Santestebanik Imanol González Gurrutxaga lankideari, bere urtetan bidaritako bertsoa. Zorionak, gure Imanol Gurrutxaga zorionak, zure urte betetzean zorionak, zine zuzendaria da gure Imanol zorionak. Hombre, Gorka, hori bertso bat baino, ez, hau da bertsio bat. Kantu baten bertsioa zen, bai. Bertsioa, baina egia da, Imanoli buruzko bi gauza garrantzitsuenak aipatu dituela. Bueno, 3, bat, bere izena ondo, Imanol, 2, bere urte betetzeguna dela, eta 3, zinema zuzendaria dela. Kontzeptuak garbi. Garbi, zertarako gehiago. Aizu, nahikoa. eta gure entzulentzat beste sorpresatxoa daukagu. Abai? Ze, ez dakite Goiuri ezagutzen duten, nik uste baietze dagoeneko oso ezaguna da, Abraham Kupeiro musikaria. Pentsatzen ezaten ari zena, ea Goiuri ezagutzen duten. Ez dakit Goiuri, ea gure entzuleak ezagutuko duten. Abraham Kupeiro instrumentista zoragarria da, gure saioan bigarren kafean izan zen duela 3 urteia da. Bai. Artean oraindik, Espainiar telebistako saio ezagunenetan ibili gabe zegoenean. Folk musikaren aitzakipean, ekarri genuen ona, eta oso politia izan zen, pixka bat sorpresaz izan zelako, Abraham Kupeiro hemendik dabil, etor da dila gure estudiora, hementxe. Horra, egiten ditugun gauza horietako bat izan zen. Dantzariekin etorri zen? Ez, etorri zen esango nuke Sabela Kamaino akordo hilariarekin, Gurera bakarrik etorri zen. Gurera bakarrik etorri zen? Ez dakit Sabela eta etorri ziren. Zergatik dantzari bat buruan. Bueno, ez dakit, baina, garai bateko instrumentuak berreskuratzen ditu, ez dakit, mendeak dituzten instrumentuak sonatu arazten ditu, eta gainera badakigu film handietan eta soinu bandetan ere parte hartu duela. Cuando vas conmigo a caminar, mírasme de reollo en esos sueños, quiero acordar. Mírasme de reollo en esos sueños, quiero soñar. Abraham Kupeiro musikari galiziarra da, Lugokoa, Sarriakoa, eta, guretzat bideo bat ere helarazi du Euskal Herrira jotzera datorrelako. Kaixo lagun euskaldunok, Abraham Kupeiro naiz, eta datorren otsailaren 20an Tolosako Leideroan txokian izango nauzue.
Aztutako soinuak proiektu orkesten, Zibran Seixo violin jolearen eta Marta Kubas akordio hilarearen laguntzarekin. Hain ikusiko, garelakoan. Ba, hoxe, Abram Kupeiro kelarazi digun mezua, eta Euskal Herrian izango da bai, Tolosan otsailaren 20an, beste data batzuk ere baditu aurrerago, baina gertukoena horixe 15 egun barru Tolosan izango da, eta guk entzuleok datozen egunetan, gaurtik hasita, haren kontzerturako zozketa martxan jarriko dugu, eta sarrera bi lortzeko aukera izango duzue. Benetan flipatzeko moduko musikaria, inoiz ikusi ez dituzuen instrumentu, eta instrumentu hauek dituzten berezitasunak gozatzeko aukera. Eta guk bertan egotean nahi genuen, eta Abram Kupeiro dagoeneko lagun bihurtu zaigunez, esan genuen nahizu, Abram, bidali guzu bideotxo bat guk sareetan kokatuko dugu, eta zozketatxo bat egingo dugu, gure entzuleak ere zurera gonbidatzeko. Entzun, lamento kantuan, hemen igual 3-4 mende dituen trompeta edo prototrompeta moduko bat, haize instrumentu bat jotzen ari da. Entzuleok, Abram Kupeiro Tolosan Euskal Herrian izango da datorren otsailaren 20an, eta guk bertara gonbidatu nahi zaituztegu, beraz gure sareetan, gure lehiaketan parte hartzeko gonbita segituan helaraziko dizuegu egunotan, eta jarraituko dugu haren inguruan hizketan, eta saiatuko gara gure saiora ere haren instrumenturen bat ekartzen, eta pixatzuek fliparazten, ze benetan flipatzeko moduko da Abram Kupeiro, eta oso musikari gomendagarria. Oso berezia, oso zaila, haren pareko ezer, topatzea eta Euskal Herrian egote horretan aitzaki hau edo aukera hau baliatzea nahi genuke eta horregatik ekarri dugu gurera. Aurrera goaz, esan dugu Bakiotik Bilbora, Bilbotik Iruñera goazela, eta bagoaz segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Mi Pamplona, que yo quiero recordar. Florecí con los cerezos de aquel bonito lugar, de aquel bonito lugar. Siempre guardaré los besos. Nolakoa da Iruña, eta nolakoa zen, duela 25 urte, desberdina oso. Hasteko, biztanle kopuruari dagokionez. Gaur egun, 213.526 iruindar daude, eta duela 25 urte, 180.000 inguru ziren. Hazi eginda hiria, eta hiriarekin, biztanleentzako espazioak. Pentsa, ez ziren, guretzat hain garrantzitsuak diren, 2 espazio existitzen.
laba sarea edo baluarte. Zer gehiago? Ez ziren, guretzat hain mugarri izan diren bi gertakari oraindik gertatu. Nagore Lafayen hilketa eta La Manadaren talde bortxaketa. Si en Japón una niña llorará. Baina tira, desberdintasunak askoz ugariagoak dira, eta horregatik Monodrama Teatrok larun batean estrainatuko du bere azken sorkuntza eszenikoa, Iruña 2.0. Iruñak azken 25 urteetan izan duen bilakaerari buruzko lana. 7 Nafarroako Antzerki Eskolan izango da lehenengo emanaldia, eta Itxaso Etxeberria gonbidatu dugu gurera obraz hitz egiteko. Egunon, Itxaso? Egunon, zer modu, ze polita, ez? Hasiera hori Amaiaren Yamaguchirekin. Oso aproposa, hemen gu giroan sartzeko, antxe gu sentitzen gara Yamaguchiko aulki batean eserita bageunden bezala. Bai, primeran gainera, obran agertzen da, aipatu dituzuen gertakari historiko horiek, eta baita ere abestia, orduan izan da, ostras, ze polita. Ze ondo. Bueno, galdetu diguzu guri, ea moduz gauden, baina guk galdetu behar dizugu zuri, zer moduz zauden, ze larun batean gaur da, otxaiak 5, otxaiaren 7 izango da estreinaldia, ordu gutxi falta dira, orduri zaudete? Bai, pixkat urduri gaude, baita ere gogotsu, eta, preestreinaldi moduko bat egin genuen duela hilabete eta piko, Etxaurin, Nafarroko herri batean, eta orduan horrek ere lasaitasun puntu bat eman zigun, ikusi genuelako, nahiko ongi funtzionatu zuela publikoarekin. Aldaketak egon dira, eta, hau izango da benetako hori ez froga, baina ongi gaineratzo, etorri ziren Alaitz Institutuko arte estenikotako ikasleak, eta ere, primerakoa izan zen haien arrera, orduan, horrek lasaitzen gaitu, baina, pixkat urduri gaude, noski. Ipatu duzu guk esandako gertakari historikoak ere agertuko direla, Yamaguchi bestiara agertuko dela, baina hemen abia puntua Tximino bat da, Charlie Tximinoa. Zein da Charlie? Iruindarrak ez garen ontzat, eta ezagutu ez genuen ontzat, baina hemen mai daukaten ere parean, eta maik esaten du... Goatzen naiz, baina, txiko dugu Itxaso kontatzen, nik gero, gauzatxoa zergatik dator nire burura, Charlie kontatuko eta bai. Itxaso, orduan zein da Charlie? Bai, Charlie, hemen Iruñan oso famatua izan zen Tximino bat da, eta... Charlie Tximinoa eta koneran zegoen, kaiola batean sartuta, printzipioz, hori gerora gertatu zen, ez? Hasiera batean, etxe batean, Mercaderes kaleko etxe batean familia batekin bizi zen Tximinoa. Eta, familiako beste bat bezala bizi zenan, baina, azkenean gero egoera ja, pixkat deserosoa edo, zailagoa suertatu zen, eta orduan eraman zuten udaletxera, eta udaletxeak erabaki zuen, takoneran jartzea. Eta, fama handia izan zuen, 80. hamarkada horretan, jendeak imaginatu, Ganberriko guztiak, Iruñeko ganberro guztiak, eta ganberrika guztiak, hurbiltzen ziren, eta, egiten zizkioten putarikak, eta orduan bera ere, estres horren barnean, baita ere, zegoen pixka bat, gogorra izan zen Charlie-rentzat, seguro, bere bizitza takonera parkean. Nolabaiteko baita ere, tortura modukoa jasotzen zuen ere, azkenean, berak fama du baita ere, kentzen zituelako gauzak, betaurrekoak, masturbatzen zelako jendaurrean, eta, baina, imaginatu, jendeak sartzen zion ziria askotan orduan, bere reakzioa ere izan zen, hori, potentea. Eta azkenean, gaixoa, benetazko bertsioa da kaiola batean hotzezil egin zela. Baina guk obran nahi izan dugu berreskuratu eta beste, Kafkaren Informe para una Akademiaren historia ere hori horretan oinarrituta, berriro ere bizitzara bueltatu eta hitz egiten duen Tximino batean bilakatu nolabait. Karaba deitzen dena.
Eta lekuko ezin hobea, Iruña kontatzeko, nik Charliekin nire harremana, nire zea da, goatzen naiz, beta horrekoena, masturbaziona, hori, askotak komentatzala, sarfeminetan, eta bar, eta goratzen naiz, ziurtatu mesedez, baino, Escribá de Balaguer, ez dakit, beatifikazioa eskatu zutenean, eta Cojón Prieto y los Guajolotes kontzertu batin zuten, eta bukatu zuten Kaiolandoan kantatzen, sacaremos ese mono de la jaula, eskatzen Charlieren beatifikazioa. Horrela da. Alaxe da, eta alaxe kontatzen dugu gure obran ere. Ze, hau gainera, oso fuertea da, ze, karo, prestreinua egin genuenean, etxaurin, jendeak ez zuen, ezekien non hasten zen fantasia, eta zein zen egia, ez? Zezke, zati hau da oso fantastikoa, ez? Baina hala izan zen, osea, justo Escribá de Balaguer, ez? Monseñor Escribá de Balaguer beatifikatu behar zutenean, tximoa desagertu zen, ez? Hile egin zen eta desagertu zen. Orduan, karo, imaginatu hori, ez? Iruñako iruditegi fantastiko horretan, eta gainera Eskroto eta Gabilan eta guzti hauek zeudela hor tartean, eta zeudela, umore nahiko azido batekin, ez? Zeudela hor jolasten, ez? Egin zuten hori pro-beatificación, ez? Romeria pro-beatificación, orduan hasi ziren, Iruñetik hor romeria moduko bate egiten, saiatu ziren ere Navarreria enparantzan hor plaka bat jartzen bere omenean, eta egin zuten hori, sacaremos a ese mono de la jaula, abesti hori, ez? Eta, berreskuratzen dugu ere, zera, ikaragarria, bai. Itxaso, guzurekin ari gara izketan, baina lantaldean hiru zarete ez, Angel Garazi eta zu, jakin nahiko nuke, zuen artean ere, Iruña bera bizitzeko modu desberdinak izango zen dituzten, ez? 25 urte hauek, ez dituzue berdin oroituko zuetako bakoitzak. Hori da, hori oso polita izan da, ez? Azkenean, konturatu gara, modu asko daudela Iruña bizitzeko, belaunaldi bakoitzak ere modu batean bizitzen duela hiria eta gertakariak nolabait, ez? Zuzendaria, Angel Sagüesek baditu 78 urte, Garazi San Martinek, nire, beste aktoresa, 38, eta nik 30. Orduan, karo, azkenengo 25 urte hauek batzen gaituzte, ez? Baina modu oso ezberdin batean, ez? Adibidez, Nagorerena gertatu zenean, ez? Ni 13 urte nituen, eta ez da berdin, ez? Bizitzen ere, Garazi, bazituen 20 piko, orduan, desberdina da, ez? Eta hori ere plasmatu nahi izan dugu, edo plazaratu nolabait ere obran. Eta baita ere, hori ikusi dugu interesgarria dela, ez? Bakoitzak modu batean bizitzen duela hiria eta gertakariak, eta polita izan da bai deskubrimendu hori, eta horrekin ere jolastu dugu. Ze ona, hiriari egindako omenaldi bat dela esango zenuke? Bai, nolabait, bai, azkenean hemengoak gara, ez, ni adibidez herri batean jaioa naiz, ez, baina azkenean, hiriburua da, ez, Nafarroko hiriburua, eta nolabait beti kontaktua, ez, kontatu estua izan duzu, ez, Angel ere jaio zen Irun Berrin, ez, beste herri batean, baina Iruñan ere pasaditu urte pilo bat, Garazi hemengoa da, hemen Iruñan jaioa. Orduan, bai, hemengoak gara, Iruña maite dugu, kanpora askotan joan gara, ez, ikasketak egitera, edo dena delakoa egitera, baina gero beti bultatzen zara, ez, eta zure hiria da, eta bai, horrelako omenaldi bat da. Baina bai egia ere da guretzat, ikusi dugula, naiz eta oso kontekstu espezifiko batean sortutako obra den, gero baita ere gauza oso globaletaz hitz egiten duela, ez? Eta historia nolabait ere, ez dela puntualki gertatzen toki batean, ez? Oso lotuta dagoela globaltasun guzti horrekin, ez? Orduan ikusten naiz eta ezakit Donostira, Bilbora edo ezakit Tuterara joaten garen, jendeak ere konektatuko duela ere oso ongi, azkenean, hori askatasuna, gizakia eta garena ere plazaratzen da, gertakari historiko guzti hauek ez feminismoa edo justizia edo hau edo leku guztietan gertatu dira, orduan nolabait ere oso espezifikoa da, baina baita ere oso globala nolabait, ez dakit nola esplikatu. Bai, oso ondo azaldu duzu. Gauza asko gertatu daitezke 25 urtetan, gauza pozgarriak, tristeak, barregarriak, sinesgaitzak, nola eragin dio horrek obrari? Nola lortu duzu horrela oreka bat topatzea bagian drama eta komedia eta generoen artean?
Bai, bueno, esan duzuna, osea, saiatu gara oreka bat egiten eta tragikomedia moduko bat egiten, ez? Ze azkenean, batzutan, zentratu garen gertakari historiko batzuk ez nahiko tragikoak dira eta mingarriak eta, bueno, min egin digutenak, ez? Baina baita ere, bizitzan bezala, bazkenean, errusiar, ez dakit, bai, errusiar mendi bat edo bezalakoa da bizte batzutan, ez? Orduan, igual, baituzu momentu oso emozionanteak, pozgarriak, divertigarriak, ez eta bat batean, pues, kristonostikoa, ez? Orduan, saiatu gara, oreka hori bilatzen gehien bat pertsonaiekin, hau da, Charlie Tximuaren pertsonaia, trauma superado batetik edo hitz egiten du, baina bai dauka, gordintasun puntu hori, ez? Eta nire pertsonaia, aurkezlearen pertsonaia, pixkat inusienteagoa da, eta, beti hori divertitzeko, eta ez igual, kontatzen dituen historia baita ere batzutan autofikzio batetik ere hartuta daude, orduan, gauza superficial, divertigarri, incluso patetismotik ere hartutakoak dira, orduan, hor oreka lortzea, uste saiatu eta lortu dugula, bai. Pentsatzen dut, dokumentazio lan mardula ere egongo zela, ez? 25 urteetako gertakariak topatzeko, ez dakit egunkari zarretan, dokumentaletan, edo zertan oinarritu zareten? Bai, hala izan da, osea, badaramagu ja urte bat edo lanean honekin, edo urte eta piko, eta dokumentazio lana izan da haundia, eta saiatu gara ere hori fantasia, baina baita ere dokumentalos artxiboa uztartzen, eta hori bideo eta audioak plazaratzen ditugu ere, jartzen ditugu eszenatoki gainean, eta horiek dira, osea, artxibotik hartutako bideo eta audioak. Gero batzuetan bai egin ditugu gure bertsioak, zenbait bideo eta audioekin, baina ez, Nagoreren kasuan adibidez, plazartzen dugunean, amaren audioak entzuten ditugu, beste kasu batzuetan ez, bai, bizitako, historia hori eta gertakari historiko horiek lehen lerrotik bizituzten pertsona horien audioak eta irudiak jartzen ditugu hor. Eta hemen dator galdera trampa, Itxaso. Nolakoa izango da Iruña 25 urte barru? Batek daki. Nik behintzat ez. Ideiarik ez, ideiarik ez. Eta gainera nik uste historia bizia dagoela, hori ikusi dugu argi eta garbi obran zehar, ez? Sartzen ginen batekin, eta errepenti, eta hau kontatu dut, eta hau eta beste, historia bizia dago, evoluzionatzen gara, eta ez dakit, nor daki zegarratuko den hemendik. Iruña 2.0 ez, Iruña 3.0 egin beharko dugu, ez? Horretarako. Egin beharko duzu, bai, eta gu gustara joango gara ikustera ezagutzeko, historia ondo pasatzeko, eta Charlie bezalako, ezagutzen ez ditugun pertsonaiak ezagutzeko, ze aipatu dozen bezala ez, adibidez Mike bai ere ezagutzen zuela, Tximina, baina nik ez nuen ezagutzen, eta ziur naiz, ez dakit lehen aipatu duzu ez, ikasleak, batxilergo artistikoko ikasleekin ere egon zinetela, beraien artean ere, batzuk ezagutuko zuten, beste batzuek ez, hori ere, izan dadila obra honek ematen duen gauzetako bat ez, zabaltzea hiriaren memoria. Hori da, memoria zabaltzea, memoria historikoa baita ere jorratzea eta hor presente eukitzea garrantzitsua da, eta historiatik asko ikasten dugu baita ere, eta aukeratzen ditugu bideak ez jarraitzeko eta evoluzionatzeko, edo devoluzionatzeko. Nik gustu handiz, ikusenuko, zulo batetik nola ateratzen da publikoa obratik, Iruña 2.0 ikusi, eta gero elkarrizketa, bani, goatzen naiz ez daki zer, horroinarritu da ninengoen ez daki non, seguro que sortzen dela horrelako sare polita, berreskuratzen historioa, ez? Bai, hori izan da superpolita, preestreño egin genuenen etxaurin, hori izan zen gauza superpolit bat, ez? Gero ikusten zenituen pertsona ezberdinak ez, haien historiatik gertakari horiek komentatzen, eta baita ere beste gauzetara joaten ziren ez, igual, karo, obra orduta gutxi irauten du ez, orduan ezin genituen gertu diren gauza guztiak horre estanatoki gainean jarri ez, eta superpolita izan da hori ez, nola batean jendeak hori
gertakari batetik beste batera joaten zen auta beste eta haien gauzak, ni hartu nuen lehenengo kalimotxoa hori Euskal Jai Gaztetxean eta bai oroitzen naiz lehenengo Sanferminak eta, ez? Ordan hori izan da oso polita bai. Sorte on, kakapila, larun baterako, ondo joan dadila dena, eta aizu Iruña 2.0 balin bada antzez lana, guk ere egin beharko dugu elkarrizketa 2.0 aurrerago. Hori da. Ikusiko dugu elkar orduan. Eskerrik asko Itxaso. Eta zaindu asko, agur. Mil esker, raio. Burutik taldearen obszenitatea kantuarekin egin dugu azken tartetxoa eta egingo ditugu urrengo minutu pasatxo hau eguerdiko 12 bidean. Informazioaren txanda dator Naiz Irratiaren uinetara eta guk, biharko saioa prestatzeko lana hartuko dugu segituan. Bihar goizeko 10:05 izango gara bueltan, Zumai datorren ostegunean, ostegun gizenarekin izango zara bueltan. Eta zugo Juri, bihar arte. Entzuleok bagoaz, goizeko 10:05 hementxe, Naiz Irratian bigarren kafe hartzeko prest izango gara. Jo! Empatia jantzira eta eludan igana. Empatia jantzira. Keep calm and bigarren kafea.